Lainoa noraino eta gero elurra araño. Eta hala da, otsaila hotz handiarekin eta lainoarekin hasi baitugu. Baina lasai egon, eskualde honetan ez gara aspertzen eta ez gara hozten. Adi hurrengo minutuari. Asteburu osoan zehar, Laudioko Gardea auzo moloia protagonista izango dugu. Alde batetik, kirolgunean Euskadiko tenis txapelketa eta bestetik hemen faktorian margo erakusketa. Larun batean, Urduñako jubilatuen etxean zumba. Eta Amurrioko antzokian el publiko antzerkia duzue. Aretan, sorgin zapatuak aurrentzako jarduera. Igandean, arte birziklagarriari buruzko erakustaldi tailerra Urduña Hiria Museoan. Noski, zinema eskaintza eskualde osoan duzue, eta ez ahaztu informazio guztia iaraldea.eus webguneko agenda atalean eskura duzuela. Kalean edo aterpean egon, asteburuan!